Ezpertasuna. Zer egin dezakegu orain? Ei, lagunak! Badaukat Extra Clubeko programa berria. Zer da hori? Zer da Extra Club? Extra Club 12 eta 18 urte bitarteko gazteei zuzendutako aisialdi eta denbora libreko programa bat. Extra Club programak asteburu eta oporraldietan aukera erakargarriak eskaintzen ditu hainbat esparrutan. Kultura, aventura, kirola, saletasunak eta formatu berezituetan eskaintzen ditu. Hala nola? Ikastaro monografikoak, eskularetako tailerrak, erakustaldiak, bidaiak, udako kanpamenduak eta abar. Extra Clubek gazteen nortasuna eraikitzen sustatzen du. Eta aisialdi positiboa eta hezitzailea bultzatzen du. Arrisku jokabideak prebenitzen eta gazteentzako topagune osasungarriak sortzen laguntzeko. Jarduera bi kanpainetan banatzen dira. Udaberria uda, martxotik uztailera eta udazkena negua irailetik abendura. Extra Clubek jarduera mota desberdinak eskaintzen ditu, hainbat multzotan banatuta. Hoietako bat, hiriko irteerak dira. Gasteiz inguruan egindako proposamenak dira. Beste bloke bat, irteerak eta bidaia kulturalak dira. Egun eta asteburuko proposamenak, hiriak eta esparru naturalak ezagutzeko. Espresantegiak beste blokeetako bat da. Zailo bateko tailerrak. Kultura, aisia eta denbora libreko jardueren astapena eta hartu emana da. Extraventura laugarren blokea izango litzateke. Abenturazko eta kiroletako hainbat proposamenekin hasi eta harremanetan jartzea da. Azken blokea ikastaroena izango litzateke. 4-6 saioko arte lantegiak, hainbat disiplinatan sakontzeko. Garrantzitsua da azpimarratzea parte hartzaileen gustuak kontuan hartzen ditugula. Jarduera eta jardunaldi berezien osteko inkesten bidez, erakargarriak izan daitezkeen proposamenak jasotzen ditugu. Bestalde, behar bereziak dituzten parte hartzaileekin batera begiraleak egongo dira. Ideia ona da. Divertigarria dirudi, baina zer pentsatu dut gure gurasoek? Zer iruditzen zaizue Extra Club programa? Bueno, parece que es un proyecto muy bonito, único y que alterna deportes, actividades bonitas y entornos naturales y culturales muy bonitos. Creo que es una manera buena de conocer deportes y lugares y conocer a gente. Eta ekintza eta gero bueltatzen direnean etxera, nola bueltatzen dira? Bueno, vuelven contentas, vuelven cansadas y con ganas de repetir y con ganas de volver a hacer otra actividad en el Extra Club. Uste dut ideia gustatzen zaiela. Baina norbait aki nola izan eman? Nik erantzun dizazuket. 12 eta 18 urte bitarteko gaztea izan behar zara eta herritarren udal txartela duki. Behin txartela dukita, izena eman dezakezu. Izena emateko epea hasten denean, online apuntatu ahal izango zara. Gasteizko udalaren webgunean. Aurrez aurre, gazteen informaziorako udal bulegoan, gizarte etxeetan eta herritarren arretarako bulegoetan, edo telefonoz 010 zenbakia. Argi geratu da, ezta? Bai, bagoazen izena ematera.